Kaixo egunon entzuleo, goizeko 8 dira, 7 Kanarietan. Gaur gure irratsaioan Rosi eta Lorenzo izango ditu. Agian, MotoGPko gidariak bezala ezagutzen dituzu. Iragarkiak eta itzuliko gara. Orain Lorenzo sartuko da eta gurekin irratsaio hau igaroko du. Oso pozik nago hemen egoteagatik. Eta orain MotoGPko munduko irabazlea sartuko da. Valentino Rossi. Egunon, Valentino. Egunon, Pillo. Egunon, Mario. Lorenzo, zu lehenengoa izango zara. Ongi ba, hasi zaitezte. Ze pentsatu zenuen Rossik mundiala irabaztean? Beno ez daki, 10 pizka bat, baina ez dut beti irabaziko. Zer iruditzen zaizkizu Stoner eta Pedrosa? Oso oinak, baina mundial honetan biak lesionatu egin dira eta ezin izan dute aukera asko irabazteko. Zuretzat nor da honena? Ni. Ongi da Lorenzorekin. Ia bukatu dugu, iragarkiak eta itzuliko gara. Zurik ban, Spraineko koperena eta orain, 299-rengatik kaintzen hau bakarrik eroski. Marburu txapista, komena, unengo poligonoan, 9-8-3-78-43 telefonoa. Bueno, itzultzen gara, Rossi. Zuretzat, hurrengo mundiala nor irabazi behar du? Ezin dizut esan, ez dakit hurrengo urtean zer gertatu behar den mundialarekin. Agian Lorenzo irabazten du, ala agian nik, baina ezin dut esan. Zuretzat, nor izan da honena mundial honetan? Irabazle izango da, ez? Lorenzorekin ongi eramaten zara. Bai, noski, oso lagun onak eta gidari ona ere da. Bukatu dugu gaurkoz. Agur, irrati entzuleok bihar Alonso eta Hamiltonekin itzuliko gara.